Hágame. Ay, madre, viva sea. Ah. Egin nahiago nuke beklasekoa izatearen konplekurik bat ez erdara traketxetan mintzatzearen ere galtzen dizulatuek historio behar dituzte baino entzule honez eskas
Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen? Zure mina ulertu nahi dut, zure zigorrak elkarrekin zeldaratu, zer kolpatzen zaitu sabelean, zein da zure mina azalean. Malkoz busti zinen egun hartan, inundasuna zen nagusi zure begiradan, ta deserrira eraman zintuen eskuar, zure zauri handien alakar. Que me enamoré.
Ziminari zatoz nirekin, nire aurrean bazara zauria estali gelditu nirekin, bila dezagun gelditzeko abagune. Atxaldeon, ikusten izaten guztirik, ongi etorri, altzeko egiteko zeren urteko, gazten arteko, herri kirol eta joku ikustaldia. Urtero bezala, tradizioa eta modernitatea uztartu, hainbat joku antolatu jau. Beti bezala, bi taldeetan osatu jau, aurtengo jolasak, urdinek beltan kontra. Eta bueno, bizaitan antolatu dugu ikusaldie. Lehenengo zatin, 6 proba ingo jue. Lehenengoa, bizikletan, Elizte aldamelitiken frailetan jokun, frailetan buelta, eta honen joan jabrez ikusten jau, Ander eta Amets. Gero, oizkolakin, hemen, bi aldiz, jarri, kendu, takukin berriz eguneko ripare bat, gehor prestazkeu, bi motorizantzako moto bikainek, pare bat buelta nomerko jue, boligrafokin egabera esmatzen botilien sartzen, eta azkenik urtero, tradizio bihurtzen ari dan, bambun bueltan, agarin joketzun, minik hartzen. Eta hori izan da, harit, hasi gogea. Eta bitxe, ez aztu, esku emate alkarri. Bat! Hau bailatik! Eta bat komandere, ikusi behu! Otxik dira, segitzen! Eta! Arizteko pile batzuk! Saio sprint! Quinta! Hau grabatik behar da, hau derbi da. Garik! Zeba! Ina bezikusi! Iratik eta ditzeko zatu guen, lehenengo jarriliek. Neymar! Saioa, atzo ibaik eratzen noizuk. Saioak nekatu urtegirak, ez agirtzen biltzen atzo. Iratita aritze egur baten, gente bakari patazaie. Ez da bikusi? Dikentzen! Una express! Aritze bukatu du, ea maiz! Aimarek esetun! Aimat! Egai! Atzo txapela mantizun! Venga beste bat!
Vean, oigan, escuchen. Surfing y Naco. Big Best, Iru, Bi, Bat, Eman. Baina, bat. Iker, uste? Eta baina, baina. Bina mentaloi. Berritan arribakin, hori doi korrika saioa. Gau, biak! Venga, motoreta arriba, kontu! Sike! Venga, venga! Kontu! Suave, deskak! Hau bainoa! Venga, Venga, corri! Ondarai, sile botaman. Haueke urte guztik entrenatzen. Arautzeko sekin bazpare. Corri! Arte Santa Garantina, honek duda guzti pasatzeko, uxe. Ui. Bat! Xue! Venga, Uxue, que beste bat! Hauek dutxeta pungo netxea. Venga, iraide! Desepat lagar dut! Venga, corri! Bigarren ronda! Uxue, zarrapa! Bigarren Uxue! Ama! Ai! Urte garikan! Venga, iraide! Bat falta! Eta! Eta urdinek lehenengo! Eta ara, desenpatea itxea tokatzea. Txalo bero bat mesedez. Grazie hori. Eskerrik asko egun medizini. Eta desenpateako zokatira. Zeutxe baren. Ari, Juli, prest.
Kurban darenak kontuz. Bentzak utzi pixkat. Urdinek tira pixkat. Hor. Ikerri abatzizkatik etorri zaio. Laguntzaile ofiziala prestaritako. Bentzak ez dira. Urdinek prest, bentzak ez dira. Urdinek dira pixkat. Bale, geldior. Urdinek, bale. Tres, hiru, bi, bat, hasi! Baina! Ha! Gabaira! Oso parenatxu! Berdinek! Ea bizarro jatea! Ritmo! Bat! Ai, bentzak! Gamaider! Tira! Eta listo! Bentzak txapeldu! Oso asko eman gonet! Hace ello! Eskerrik asko 2008ko txapeldunek! Bezak! Eskerrik asko dena ikusteko zatiken, eta bainarik zer dauken. Belko triki porteroa. Hori juntzen. Danza eman aldie. Nu? Eskolako atepen. Lehen ezin orduen? Ikuste hun. Hori da! Eskerrik asko hori! Eta, egarte. Arratsaldeon behin sartuz gero, zuen herrian barrena, eman beharko dizuegu mezitako volumena. Naiz eta sarri hau izaten den urduritzen gaituena, guztiak dauka itxura onata gure esku dago dena. Gure eskutan ote den dena, ezagit oidan egia. Katxarro beltz bat jarri dute hor, eta hazen miseria. On botoiari eman orduko, argi naranja berdia. Herriko gaztek bezalaxe, dauka horrek bateria. Zituztelako barrudenak bete, parranda ez da eta gero irteten merke, baina alaxe daude ez daudenez fuerte, gazteak eseitata beste denak tente, gazteak eseitata beste denak tente. Baiti hanketako neke handia duen,
atzo indarra baino. Aizue, besteak zutik eta zuek eseitasue, errespetua zer da ez aldakizue, errespetua zer da ez aldakizue. Ez hartu zenean, nik gazteak ulertzen ditut azkenean. Bakigu zer sentitu oiden barrenean, zutitu eta tripak nasten direnean. Zutitu eta tripak nasten direnean. Dira Juneren aitortzak eta horretxen truke jendean txalotxak herriko ostatuan utzirikan xoxak herritarrak biltzeko txoko aproposak. Hauetxek dira herri txikien bihotzak. Hauetxek dira herri txikien bihotzak. Ostatua bihurtzen da herrian jabea, hori guretzat ez da ja nobedadea. Arratsaldez guztiok baikoatz area, ta enuke utzi nahi eskertu gabea. Herri osoa biltzeko habilidadea. Herri osoa biltzeko habilidadea. Batzuk pasatuko dira, zerbezatikan urera, baina segurunik festak egingo digu bera. Bertso kantuan altzoko gainen, eta hemengo airera, zuek ez dakit baino gu behintzat, gustora aritu gera. Gustora aprobetxatu dugu geneukan aukera, baina ja bukatzen hasi behar nire arabera. Lehen esan dut enekiela, non zegon altzota zera, jada badakit non zaudeten